Kaixo, Cesar Laiana naiz, Nafarroako Memoriaren Institutuko kidea, eta hemen gaude arratsalde honetan Nafarroako Museoan Jesus Joldiri buruzko biografia bat aurkezteko. Granadatik etorri dira 3 egileek, eta haiek aurkeztuko digute Joldiren pertsona, bizitza eta ekarpena. Nafarra da, Jesus Joldi, Arizkungoa, baina gure lurrean ez da batere ezaguna. Horrexegatik pentsatu dugu interesgarria zela, haiek etortzea ona, Joldiren pertsona aurkezteko. Hemen badugu zenbait kontu berezi, eta horien artean 3 egile dira, lan kolektiboa izan da, baina horietatik bakarrik bada historialaria, Carmen. Beste biak kimikiak dira, eta Granadako Unibertsitateko katedradunak. Orduan, haiek konturatu ziren, bere garaian, Granadako Unibertsitatean ez zegoela ezer Jesus Joldiri buruz, naiz eta katedraduna izan bere garaian, eta oso ekarpen handiak egin arren. Orduan, horrela hasi ziren ikerketa horrekin, Jesus Joldiren azken semearekin kontaktatu zuten, eta horrela lortu zituzten argazkiak eta bestelako dokumentuak, bere bizitza nolabait osatzeko. Jesus Joldi Batanen jaio zen, aita medikua baizen, eta 8 anai-arrebaren familia batean sortu zen. Orduan, gero joan zen Zaragozara, kimika ikasketak egitera, eta hortik joan zen Madrilgo Unibertsitatera doktoradoa egitera. Orduan, gero zenbait unibertsitatean egon zen eskolak ematen, eta katedra lortu ondoren Granadako Unibertsitatean ezarri zen. Han, esan bezala, ekarpen interesgarriak egin zituen, eta 2 Nobel saria eraman zituen Granadara. Eta bitartean, Bigarren Errepublikako testu ingurunean, alderdi errepublikano batean sortu zen, idazkaria izan zen, sortu zuen eta idazkaria izan zen, eta 1931ko hauteskundeetan zinegoitza atera zen. Gero hurrengo urtean alkatea izan zen 5 hilabetez, eta bere kezka nagusia bazen zera herritarren bizitza hobetzea. Horrexegatik zerga ezuzena batzuk kendu zituen, eta parte garrantzitsua hartu zuen Sanjurjoren kolpe saiaketa etenean. Horren ondorioz, 1936ko kolpe militarra heldu zenean, atzilotu zuten, eta urrian hil zuten hilerriko hormaren kontra. Hortik aurrera, bere ekarpena isildu zen, eta iaia desagertu zen. Eta ikerlari hauei esker lortu da nolabait bere memoria berreskuratzea. Liburua batez ere badu helburu argi bat, nolabait
gure kultura demokratikoan eta hiritarran halako ekarpenak ezagutzera ematea, eta nolabait ahanzturaren ondorioak nolabait modu batez edo bestez atzera guztea. Zentzu horretan, Granadan bertan ere hauek lortu dute Joldiren izena ematea kale batera, eta beste alde batetik Granadako Unibertsitateak nolabait onarpen ekitaldia egin du unibertsitateko errepresaliatu guztiekin. Egileen asmoa da Jesus Joldiren pertsona eta garrantzia Nafarroan jakinaraztea eta zabaltzea. Horrexegatik egon dira Nupean, gaur hemen Nafarroko Museoan, Nafarroko Memoriaren Institutuaren eskutik, eta ostiralean egonen dira Arizkunen, Joldiren sorterrian. Haiek konturatu dira Granadan oso ezaguna zela, baita Nafarroan ere, eta hasi dira ja nolabait zorra hori kitatzen Granadan zein Nafarroan.